Gipuzkoako ekonomiak aurrera egin du, motel baina datuak baikorrak dira. Gipuzkoako ekonomiak aurrera egiten du, motel bada ere, baina Europako geldialdiaren ondorioak pairatzen ditu. Urtea amaitzerako adegik 1% hazkundea egongo dela aurre ikusi du. Salmentei dagokienean, barne zein kanpo merkatuetan erritmo apalean ari dira. Hala, fakturazioak 2,5 puntu igo dira eta eskariak berriz ez dira eten. Eskaera edo pedidoen zorroa 2,8 hasi zen aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, baina dinamismo pixka bat galdu du. Gipuzkoako enpresariek enpleguak egonkor jarraitzea espero dute, agian pixka bat jaitsi daitekeela jakitun urtaroaren arabera. Gainera Espainiako ekonomiaren ahuleziak eta Europako atzeraldiak kezkatzen ditu, eta horrexegatik lehiakortasuna eta konfidantzaren aldeko apustu aldarrikatzen dute. Eta testuinguru honetan, kritiko agertu dira Gipuzkoako Foru Aldundiak fortuna handien gaineko zerga ipintzearekin. Neurri honekin, babesa eman ordez dirua duten 59 pertsona urrundu dituelako. Helburua izan beharko litzateke, gure herri honetan aberastasuna sortzea, eta ez aberastasuna aldentzea. Eta zerga honek egiten duena da, zenbakiak hortxe ditugu, da aberastasuna aldendu.